Bideo honetan hidrogenoak esmetalekin eta erdimetalekin osaturiko konposatu bitarrak ikusiko ditugu. Dakizuenez, hidrogenoak bi oksidazio zenbaki desberdin ditu, +1 eta -1. Metalekin konbinatzen denean, -1 oksidazio zenbakiarekin jokatzen du. Eta esmetalekin edo erdimetalekin konbinatzean, +1 oksidazio zenbakiarekin. Ondoren ordenatuko ditugu esmetalak eta erdimetalak haien elektronegatibitatearen arabera. Ikusten denez, hidrogenoa erdialdean geratzen da. Eta hidrogenoa konbinatzean esmetalekin, hau da, bera baino elektronegatibitate gutxiagoko elementuekin, osatuko ditu hidrogeno aluroak. Eta konbinatzen denean bera baino elektronegatibitate gutxiagoko elementuekin osatuko ditu hidruro hegazkorrak. Ikusiko dugu orain nola formulatu eta izendatu bai hidrogeno aluroak bai hidruro hegazkorrak. Baina aldez aurretik aipatu beharra dago hidrogeno aluroen forma eta hidruro hegazkorrena desberdina dela. Hemen ikusten duzuenez, hidrogeno aluroak idazteko hidrogenoa idatziko dugu ezkerraldean. Hidrogenoaren elektronegatibitatea esmetalena baino txikiagoa delako. Eta hidruro hegazkorrak idazterakoan hidrogenoa idatziko dugu eskuinaldean. Hidrogenoaren elektronegatibitatea erdimetalena baino handiagoa delako. Hasiko gara ordun lehenengo konposatu motarekin, hau da, hidrogeno aluroak. Hidrogeno aluroek ondoko forma hartzen dute. Non isa izango litzateke esmetalaren oksidazio zenbaki negatiboa. Eta hidrogenoarena +1 izan da, ez dugu idazten. Gogoratu, oksidazio zenbakiak elkartukatzen ditugula. Orduan esan dugunez, esmetalaren oksidazio zenbakia negatiboa izan behar denez, sufre, selenio eta teluroren kasuan, -2 izango litzateke, eta fluor, kloro, bromo eta iodoren kasuan, -1. Baina, ikus ditzagun orain adibide pare bat hobetu ulertzeko aurretik esandakoa. Ikusiko ditugu hain zuzen ere kloroaren hidrogeno aluroa eta sufrearena. Horrelako forma hartuko lukete bi hidrogeno aluro hauek. Klororen kasuan, bere oksidazio zenbaki negatiboa 1 izan da, geratzen da 1,1. Eta sufrearen kasuan, bere oksidazio zenbaki negatiboa 2 izan da, geratzen da 2,1. Izendatzeko horrelako konposatuak bi izendapen mota erabiliko ditugu. Hasiko gara lehenengoarekin, stock. Izendapen mota honen arabera idatziko dugu lehenengo hidrogeno hitza, ondoren esmetalaren erroa eta atxizki baten bidez adieraziko dugu ze oksidazio zenbakiarekin jokatzen ari den esmetala. Kasu honetan, negatiboarekin hain zuzen ere. Orduan, erabiliko dugu uro atxizkia. Molde honen arabera, aurreko bi adibideen izenak ondokoak izango lirateke. Hidrogeno kloruro eta hidrogeno sulfuro. Hau da, uro idatziz, ondorioztatu beharko genuke, ze oksidazio zenbakiarekin jokatzen ari diren bai kloro, bai sufrea. Bigarren izendapen mota klasiko izango da. Eta izendapen mota honen arabera idatziko genuke. Azido hitza, ondoren esmetalaren erroa, eta honen ostean hidriko bukaera. Hidriko honen bitartez adieraziko dugu esmetalaren oksidazio zenbakia negatibo izan behar dela. Eta orduan molde honen arabera aurreko bi adibideen izenak ondokoak lirateke. Azido klorhidriko
azido sulfidriko. Berriz ere, hidriko. Ikustean, ondorioztatu behar dugu, ez-metalaren oxidazio zenbakia negatiboa dela. Amaitzeko, moldeak. Hidrogeno, uro, azido hidriko. Amaitzeko, ikusiko ditugu hidruro hegazkorrak. Hau da, hidrogenoa eta ez-metalen arteko konposatu bitarra. Hauek hartzen duten forma ondokoa da. Non isa izango litzateke erdimetalaren oxidazio zenbaki negatiboa. Aurretik aipatu dugunez, hidrogenoa idatziko dugu eskuinaldean. Ikusiko dugu ondoren zeintzuk diren erdimetalek osaturiko hidruro hegazkorrak. Hauek izango lirateke osatutako hidruro hegazkor guztiak. Non hiru eta hiru izango dira erdimetal hauen oxidazio zenbaki negatiboak. 4 karbono eta silizioarena eta boroarena 3. Nola izendatuko ditugu konposatu hauek? 2 era erabiliko ditugu, klasiko eta sistematikoa. Klasikoaren arabera, konposatu hauek izen propio hartuko dute. Orduan, nitrogenoak osatutakoaren kasuan, amoniako, fosforak fosfina, artzeniko artzina, antimonio estibina, karbonoak metanoa, silizioa silanoa eta boroa boranoa. Eta sistematikoaren arabera, aurreko konposatu bitarrekin ikusi dugunera, aurrizki baten bidez adieraziko dugu atomo kopurua. Horren arabera, lehenengoaren izena, nitrogeno trihidruro izango litzateke. 3 atomo hidrogeno baitaude. Eta horrela ondorioztatu ahal ditugu ondokoen izenak.